informei dagokienez, argi dago orain arte EH Bilduk eta Arrigorriagarak ez dutela erakutsi batera egiteko gogorik. Zergatik esaten dugu hau? 2020an gure partetik akordio batera heldu ginen gobernu taldearekin. Akordio hori bertan bera geratu zen COVID-19 zela kausa, baina landa guztiz ere bigarren aukera bat zabaldu genien, esan genien akordio hori egokitu zela egoera berrira, baina landa guztiz ere ezetza jaso genuen. 2021ko aurrekontuari begira abstentzioa bozkatu genuen. Naiz eta azkenak izan aurrekontuaren zirriborroa ezagutzen, eta naiz eta gure proposamenak kontuan ez hartu. 2022ko berriz egin dugu aurreko guztiaren ebaluazio bat, eta 21ean ez da ezertxo ere egin. Hau da, esandako guztia bertan bera geratu da edo ez da amaitu. Horrek zer esan nahi du? Agian gobernu talde honek denbora gehiago beharko duela proiektu horiek guztiak gauzatzeko. Horregatik iruditzen zaigu importantea dela 2022an amaitzea 21ean egin ez diren gauzak. Horretan bat gatoz NOA eta EAJ, eta pentsatzen dugu arduraz jokatzea dela prorrogatzea, luzatzea aurtengo aurrekontua. Hau da, amaitzeko egin ez dena. Edukiari dagokionez ere esan aldugu, igoera proposatzen baldin bada ere, badira partida batzuk bajatu egiten direnak, eta jaitsiera horrek oso esangura handia dauka. Eta zeintzu dira bajatzen diren partida horiek? Kirolari dagokiona, enpleguari dagokiona, urbanismo eta hirigintza eta auzoei dagokiena, eta inbertsioak ere bajatu egiten dira. Eta bajatzeaz gain ez dute adierazten zer egingo den. Eta hori aurrekontu batean zehaztu egin behar da. Aurrekontu parte hartzaileak direla eta naiz eta publizitate handia egin den, ikusi da eurek proposatzen duten zirriborroan ez dela helduko 100%. Hau da, aurrekontu parte hartzaileei ez zaie emango bat ere garrantzirik aurrekontu honetan, eta hori ezin da onartu. Hau da, gure auzokideen iritzia kontuan hartu behar da eta pisu handiagoa behar du. Hainbat dira bajatzen diren partidak eta hainbat dira bajatzen diren gauzak, baina gastu korrontea gora doa, etengabe. Eta hori ere kontuan hartzekoa da. Gora doaz bebai zergatik urrian EH Bilduk eta Arrigorriagarak onartu zutelako zergak igotzea. Beharrezkoa zen? Ez, esan beharrezkoa. Orain ikusi da sarrera gehiago izango ditugula, batez ere Aldunditik jasoko dugulako udalgutzaren eskutik diru askozaz ere gehiago, eta orduan ezen beharrezkoa auzokidei, dendariei, enpresei diru gehiago eskatzea. Uste dugu Arrigorriaga behingoz atera behar dela egoera honetatik, geldirik dago erabat, eta eskatzen diogu EH Bilduri eta Arrigorriagari gauzak hobeto egiteko, irregulartasunik ez egiteko, planifikazioa edukitzeko eta gestio hobea egiteko.